Aukera berriak bilatu eta disko berria ondu duen todo el Sarmiento taldeak. Guztira 8 abestik osatzen dute lan berria. Hainbat erritmo berri landu dituzte kantu horietan, ska, rumba eta popa besteak beste. Ametsetan diskoa grabatu ostean, 2 urte saritu dira azken lan hau ontzen. Kaixo, Inigo, Ento Sarmientoko kidea naiz, eta gure 5. lana aurkeztu dugu gaur, aukera berriak izenekoa, eta, ETS-ren garai berriaren ustez lehenengo diskoa da, ez? Oin dela 2 urte aurkeztu genuen Ametsetan proiektua, Ametsetan dokumentala eta zuzenekoa, eta bertan aipatu genuenez, behar genuen nola egiteko aldaketa taldean, ez? Eta, bazkenen 2 urte eta gero, hause da diskoa, 8 abesti berri, lehen aldiz egin dugu lan produktore batekin, Peio Reparaz izenekoa, eta lehen aldiz uste dut estilo desberdinak jorratu ditugula, rocka hor dago, ska hor dago beti bezala, baina reggaea landu dugu, pizkatxo bat rumba ere landu dugu, badago balada estiloko beste abesti bat, beraz nire ustez hori estilo ezberdineko disko bat da, eta gero nolabait ere landu dugu sakontasunean eta profesionaltasunean, ez? Azkenan produktore batekin lan egiteak, izan dira 2 urte lan kargandiarekin, baina guri ere alde teknikoa, eskatu digu egoera pizkatxo bat hori salto bat ematea edo mailara egotea, ez? Beraz egon gara, ez dakit 2 urte lanean, eta azkenean aurreko ETS-ren freskotasuna mantenduz, baina aldi berean lan heldu bat grabatuta gero, hau da diskoa. Margotuko ditugu